eta Kuba buruan, eta Kubako eredua, sozialismoa, ba, holako irla bat munduan geratzen zana, ez da? Eta gero Bolivia izan zen, eta gero Salvador izan zen, eta konturatu nintzen, ze berezi dan, eta ze aberasgarria dan, elkartasuna sentitu eta elkartasuna jasotzea. El mirar el mundo desde la perspectiva internacionalista permite descubrir ese mundo que normalmente no aparece, que sin embargo es el mundo más real, más rico, más interesante. Pues guaz ez erremate, hori tonteri bada. Guaz elkarlan bat egitera eta gehien bat ikastera. La defensa de la tierra, la defensa de la lengua, la defensa de la cultura son elementos muy frecuentes en las luchas de otros pueblos que me han ayudado a valorar enormemente esas mismas luchas y reivindicaciones a nivel nacional. Beharrezkoa dugu jendeak jakitea hemen zer gertatzen den, eta beharrezkoa dugu ere guk hemen azaltza zer gertatzen den munduan. Jende gutxi jakingo du munduan milaka, bueno, igual milaka ez, baina ehunka herri daudela presoen alde egiten dutenak, hemengo egoeran alde egiten dutenak, Euskal Herriaren, Euskal Herritartasuna aldarrikatzen dutenak, eta niretzat oso importantea da hori, eta orduan askapenaren lana niretzat hori izan da funtsezkoa, ez da? Segi herria batzen, ametsak egiten beti bihurtzen da, segi.